plano bat jarriko dugu eszenan, kuboa ezabatu ondoren planoa eskalatu, eta esfera bat ekarriko dugu eszenara. Esfera pixkatigo eta edit mode moduan jarriko dugu. Gero, imana aktibatuta, goiko puntua mugituko dugu Z ardatzean, eta imanaren ondorioz inguruko puntuak ere bultzako ditugu. Udarearen forma lortu ondoren, testura jartzen hasiko gara. Automatikoki material bat dauka, kolore bat, eta honi irudi bat jarriko diogu, testura irudi bat. Behin testura eukita eta texture painting eremuan sartuta, testura hau pintatu dezakegu hainbat aldiz, hainbat koloretan nahi dugun pintzelarekin. Horretarako beste material bat sortuko dugu painting eremuan eta shading eremura itzulita elkartuko ditugu hasierako testura eta bigarren testura hau. Horretarako mix RGB erabiliko dugu eta batuketa ariketa egitea esango diogu. Horrela, faktorea erabiliz, testura batera edo bestera aldatuko da gure objektua. Pintatu berrian kolore arruntaz, egingo dioguna da testuraz pintatu. Testura irudia aukeratuko dugu, edozein irudi izan daitekena, eta stencil aukeraz baliatuz kalkatzeko ariketa egin dezakegu. Testura hau eskalatu daiteke, biratu eta nahi dugun indarrarekin kalkatuko dugu testura hau gure jatorrizko testura. Pintatzeko modu bat izango litzake. Gero erliebea gehituko diogu bump erabiliz, bump vektorea eta normal puntuari lotuta, aurreko bideotan ikusi dugun bezala, eta horrekin erliebeak hartuko du gure testurak. Erliebe honen parametroak edo neurriak aldatu daitezkeenez, animazioa hortik abiatuko da. 0 balorea daukanean ez dauka erlieberik, eta 1 balorea daukanean erliebe handiena izango du. Balore horien artean animazioa lortuko dugu.